Kaixo, kuadrilla. Haze kuadrilla. Bitu, txoko hau txikia izaten da, eta zuet txoko txikia hau haundi egin dezue gaur, Bueno, orain, helduek ez dugutela entzuten, ez diela enteratzen, nik gaur heldu eta zingo izkizuet galderatxo batzuk, eta zuek nola ikusten gaituzue heldu hoi? A ber, helduak nahi dute guri zaindu, eta batzutan, bai, zaintzen da dituzte, baina lagabiar digute ere bai gure gauzak egiten. Bale, askatasun pixka, ez? Pixka bat. Bale. Zer gehiago, Kamila, zer pentsatzen dezuzuk? Batzutan bitxiak dira, ez ditut ulertzen gurasoak, eta batzutan ulertzen ditugu, eta gehienetan gure gurasoak dira, beraz berdin pentsatzen dugu, batzutan ez ditut ulertzen. Bale, bitxiak, ondo deskribapen hori aritzuzuk. Zer pentsatzen dezu, helduei buruz? Nik batzuetan, pixkat, aspergarriak atxematen dut, zenta egin nahi ditugu gauzak eta ez da deus ez dena ongi eta beti batzuetan jaten dute ez eta ez dute jaten zergatik eta... Ez eta listo, ez? Ez dizu ez beste esplikaziorik ematen, askotan pasatzen da hori, bai. Garazi Irati, zuek? Bueno, batzutan aitakorra, baina beste batzutan aserretzen geanean esaten diguten az jotzeko, pues ez da normala gero behaiek guri jotzea. Bale, batzutan bronka zuen artean ez dukitzeko, baina gu zuei bronkak asko bai, ez? Bai, kostatzen zaigu askotan adibide hori izaten guri ere. Bueno, helduetaz hitz egiten ari garela, askotan entzun dezue, hori tontokeri bat da, edo serio ez dizuela hartzen, bai, zuk baietz esan dezu. Zergatik ze momentutan sentitu dezue hori? Batzutan negarrez hasten naizenean esatit tontakeri baten gatik hasi naizela. Baina ez dute onartzen min hartu detela eta... Bai, askotan bakizu ze pasatzen zaigun hor, heldu hoi, ume bat negarrez ikusten dugunean edo mina sentitzen dunean, heldu hoi mina asko ematen digu, ordu nahi dugu zuei mina azkar pasatzat ez dizuegu guzten askotan, min hori lasai pasatzen. Baina gure mina da, askotan ez da zuena hor. Zuei, Paul, zuk? Ez dakat adibide bat, baina beraiei gutxi inporta zaien gauza bat, beti, hori txorakeri bada, tontakeri bada. Azkenian, ez dakite guretzat garrantzitsua dela. Bai, behitu, adibide bezala ez da dizuet, nahi nire semak esaten dit pesada bat naizela, eta gauzak errepikatzen ditutela 8.000 aldiz. Oin, telebistan ikusten nahiko da, eta esaten, behitu, behintzat, onartu du hori esaten dula. Hori egia da. Kamila, zuri? Zuri ere askotan esan dizute hori tontokeri bada edo... Batzutan asegitzen naizelarik nire lagunekin, niretzat importantea da, eta egiten ez da deus, konponduko da, eta ez didate seriosean hartzen. Niretzat biziki seriosa da, horientzat egiten pasako da, eta... Bai, helduok hor daukagu faio txiki bat uste dugula gure mundua bakarri dela serioa. Bai. Eta ez dugula askotan zuena ikusten oso serioa ere badela askotan. Aritz, zuri? Sentsazio berdina ere? Bai, zenta niri, behin, berduen etxeko lan batekin, lagun batekin, berduen bukatu zen taldeko lan bat. Eta nire amak erranditu, ez da bat eregia beti hori erraten zu gomidatzeko zure lagunak, baina ez zu egunero gomidatuko bat jostatzeko eta etxeko lan bat egiteko zen, beraz, niretzat ez da justu. Hori ez da zuretzako justua. Bueno, zuek, Garratitara Irati ez dizuegu entzun, bestei bai entzun diegu zer nahi zen nahi duten handietan, zuek zer nahi dezue handietan izan? Bueno, ni irakaslea, baina igual handitan jazten zait irakaslea izatea eta beste gauza batera. Bai, hori da orain, ez? Oraingo sentsazioa. Nire oraingo sentsazioa da abeslaria. Abeslaria? Bueno, hori konpartitzen duzu pixka bat, ikusentzunezko gauzetarako. Bale, zuek, nola ikusten dezuen mundua? Nola aldatuko zenduketen mundua zuek? Paul, nahi bali maezu, zuk hasi? Ez dakit, daude hainbeste gauza txar, onak ere bai, baina daude hainbeste gauza txar, ez dakit... Bat esatekotan horrela... Aldaketa klimatikoa adibidez, orain kristoneko berua, eta gero derrepente aldaetorri kristonotza. Bai, aste honetan pasatuko duguna adibidez, segura aski. Kamila, zuk? Nik ez dakit, nik ez dakit zer egan. Bale, oso ondo dago, ez dakizu. Oingoz ez ikusten ez erraldatzeko munduan, ondo dago. Aritzuk?
Dakit bat ere. Bale, bueno, hau zuek eraman erreflexio bezala, galderatxo hau, ea zer aldatuko zenduketen, zue biok, erazita irati? Bez, ni mobilarekin agoten dienean denbora guztian kasorik ez egiten digutenean, pues ez dut onartzen. Eta gero nik kasorik jartzen, naizela horregatik. Horrek molestatu egiten zaitu. Ez diatelako kasorik egiten. Bale. Eta gero azkeneko momentuan esaten diate zer. Eta zein bezala gustatuko litzaizuke izatea zuri irati? Norbait miresten dezula, gustatzen zaizuna, Ez dakit. ez dago heldurik, hola ez dezula, maitxu, pertsonari gustatzen zaibera bezala nahiko nuke hitz egin, ez dago. Eta zure adinekoren bat, miresten dezuna? Zure, zu. Bale, eta zuek, badaukezue, miresten dezuen norbait? Adibidez, zuk Paul, aktoreren bat, norbait miresten dezula? Ez dakat horrela erreferenterik. Dakat pertsona asko gustatzen zaizkitela, baina erreferente horrela ez dakat. Bale, beste asko, jende asko fijatzen zea, baina eta zuek, badaukazue, miresten dezuena? Pertsona perfektua izan zen, nire lagunen pertsonalitate guztiak nahaztea pertsona batean, eta bikain izan zen. Hartu batetik bat, eta horren nasketa bat. Denak baute horien mundua, eta bikaina da. Interesgarria, nasketa politxa. Aritzuk, miresten dezun norbait? Ez dut pertsona bat hola, baina ez dakit. Ez daukezu, oraingoz norbait miresten dezuna? Ez. Oso ondo. Zuek, helduetaz hitziten nahi gehala, jarretuko dugu helduekin beste galderatxo bat, zerk ematen dizue amorrua helduen gandik? Zuri Aritz, adibidez? Norbaitek? Badauka zerbait esateko amurra ematen diona helduen gandik? Adiaz, ez dutenean usten zerbait hartzen ego nahitena, sotutenen ez eta sortu. Zerratu izatea, oso ondo. Primeran, mila esker, ona etortzagatikan, eta talde txou sortzagatikan, oso politxe izan da orain, berriro joan zaitezketen Maialen eta Xabierrena. Eskerrik asko.